6.000 bilioi biztanle daude. Erdiak eguneko $2 irabaztearekin mantentzen da. Munduko 475 pertsona aberatzenek mundu erdia bezainbeste botere daukate. Pertsona aberatzenen 100%, pertsona pobrerenen 57% bezainbeste diru irabazten du. Estatu Batuak munduko biztanleriaren 6% dira, baina munduko aberaztasunaren 48% daukate. Iparraldeko biztanleriaren 1/4 munduko energiaren 60% kontsumitzen du. Datu hauek eta beste milaka datu batzuek dira kapitalismoa herri honi eta mundu honi eskaintzen diotenak. Suntsitu kapitalismoa, borrokatu kapitalismoa. Suntsitu kapitalismoa, borrokatu kapitalismoa. Suntsitu kapitalismoa, borrokatu kapitalismoa. Herriak itzauka, da buru jabetza, herriak zuen kontra, sistemaren kontra. Herriak itzauka, da buru jabetza, herriak zuen kontra, sistemaren kontra. Hori da lazoa, ez da zuen importa, herriaren hitza ez da errespeta. Herri guztia konkistatu nahiean, beraien izarrekin zapalduta, kapitalismoaren banderapean. Diruaren tasunara beraientzat. Ezortzia, erruduna, da besteak zontzokiak. Ezortzia, erruduna, da herriak zapalduta. Kapitalismoaren makina zikina koipen zornitzeko. Langileriaren izerria daudora dute beharrezko. Haien aberaztasuna, zure gure miseria, zure gure miseria. Dirua beraien eskuetan, beraien eskuetan, boterea. Gure eskuetan, boterea. Gauzak aldatzeko boterea. Era
AEK, en primer lugar, significa adoctrinamiento en euskera. Si la lengua que se está enseñando en las ikastolas es una lengua fabricada en unos despachos por unas personas muy sabias, por cierto, una de las cuales era un sacerdote sapientísimo, en los años 60, con Franco vivo, para rescatar y para que no cayeran en el olvido unas hablas rurales incompatibles entre sí, ininteligibles entre sí, que estaban en trance de desaparición. ¿Qué tradición cultural es esa? Pete Zenarruza eta David Bieterrek prozesua arindu nahi dute Idajoko senatuaren osoko bilkurak lehenbailehen azter dezan. Euskal Herria gure herria, Euskara da gure hizkuntza, herria da gorputza.
Adoktrinaziorako lantegia Adoktrinaziorako hitza Adoktrinaziorako lantegia Adoktrinaziorako hitza Adoktrinaziorako lantegia Autosuficiencia. Autogestión, autosuficiencia. Autogestión, autosuficiencia. Autogestión, autosuficiencia. Kontsumoaren jendartea, nahi materialistak individualismoa, sexismo eta zapalkuntza urtetan erekitako errealitate virtuala gure degradazio ta pobrezia hoin errituta. Zuen eskuetatik ez dugu ezer itxaroten ondorio hori aspalditik argi daukagu irten bidea eskatzea egoeraz jabetzea bidea eskutan hartuta metzak gauzatzea zirikatu borrokatu Errebilik absortu, sentituta pentsatuz alternatibak plazaratu. zirikatu borrokatu Errebilik absortu, sentituta pentsatuz alternatibak plazaratu. Autogestión, autosuficiencia. Autogestión, autosuficiencia. Posatutako eredua gure arrazoita guztiaren kontra gure ribarreta gure ukabilak haien errepresio zendarraren kontra Ez dira pasako, ez dira pasako. Gura mentzetatik ez dira pasako. Ez dira pasako, ez dira pasako. Gura mentzetatik ez dira pasako. Autogestión, autosuficiencia. Autogestión, autosuficiencia. Autogestión, autosuficiencia. Etorkizuna amestu ametsa gauzatzen, pausoak ematen, historiari daidazten, harremanak sendotzen, maitasuna pizten, borroka kolektiboaren, maitasuna bizitzen. gure bizi eredua guk marrazten dugu espazio liberatuak ekintzaren mesedera ekintza kontziente, ekintza koherente ekarpen kreatiboak bilatzen duena zirikatu borrokatu Errebilik absortu, sentituta pentsatuz alternatibak plazaratu. zirikatu borrokatu Errebilik absortu, sentituta pentsatuz alternatibak plazaratu. Autogestión, autosuficiencia. Autogestión, autosuficiencia. estatuen violentzia botere ekonomikoa eta polizialak gure ametsen kontra beharrezko erantzuna haien muturretan aurrera joatea da
aukera bat Zuntzitu kapitalismoa Hildadia behar dena, bizitzeko bizi behar dena Hildadia behar dena, jaiotzeko bizi behar dena Gurea mugitzen diguten eskuak Esplotatzen gaituen eskubera da Itzi batzuen eskuetan dagoen boterea Bizitzaren aurka eramaten ari dira Izentzat izena nazkate jardurak Gauza goekadik egiten ez baitira Sistema aldatzeko haiek egindakoa Zuntzitu bar dugu sortuz aukera bat Zuen aberastasuna gure miseria da Gurik endutakoa zuen boterea Guztiak bizitzeko soberan dago eta Zergatik mundu erdiago zezintzen da Guztiak bizitzeko lurra daukaguta Zergatik ama lurra entzen ari dira Zergatik mundu erdiago zezintzen da Zergatik ama lurra entzen ari dira Bizitzeko bizi behar dena Hildadia behar dena Jaiotzeko bizi behar dena Hildadia behar dena Bizitzeko jaio behar dena Hildadia behar dena Bizitzeko bizi behar dena Hildadia behar dena Bizitzeko jaio behar dena Hildadia behar dena Jaiotzeko bizi behar dena Hildadia behar dena Jaiotzeko jaio behar dena Zuntzitu kapitalismoa Bizitzari errespetu aukera bat Zuntzitu kapitalismoa Hildadia behar dena Bizitzeko bizi behar dena Hildadia behar dena Jaiotzeko jaio behar dena Hildadia behar dena Hildadia behar dena Hildadia behar dena Bizitzeko bizi behar dena Hildadia behar dena Hildadia behar dena Hildadia behar dena Bizitzeko bizi behar dena Hildadia behar dena Hildadia behar dena
Gazteria, etorkizuna eskuetan hartu. Gazteria, borrokatu da irabazi. Gazteria, etorkizuna eskuetan hartu. Gazteria, borrokatu da irabazi. Gure eskubideak aldarrikatzeko. Gure bizitza amestu da dugunean. Gure ametsa bizitzeko garaia da. Aldatu bezagon hormetako kolore gisa. Egiteko grafiti gorria. Aldatu dezagon hormetako kolore gisa. Egiteko grafiti gorria. Gazteria, etorkizuna eskuetan hartu. Gazteria, borrokatu da irabazi. Gazteria, etorkizuna eskuetan hartu. Gazteria, borrokatu da irabazi. Kapitalismorik bazatiena munduaren jabe egiten ari da. Globalizazioaren izenean. Globalizazio honek miseriaren globalizazioa, esplotazioarena eta bazterketarena dakar. Etxe bizitza merkatu kapitalistaren merkantzia bihurtzen dute. Honela, udaletxeek, lurren jabeek, inmobiliariek eta beste administrazio publiko batzuek beraien etekin pertsonalerako erabiltzen dute. Emakumeak eta gazteok gara egoera hau gehien pairatzen dugunak. Horregatik, gure eskubidea delako etxe hutsak okupatu behar ditugu. Etxe bizitzetan dugu bat beharra dahera. Etxe asko hutsak jende asko. Etxe da egiketa. Espekulazioak jarraitzen du. Inmobiliariak eta bankeroak zure etorkizuna erabakitzen dute. Zure ametzen borrenoa. Zure bizitzaren nagusiak dira. Zure bitasunarekin negoziatzen dute. Diruaren ordez aldatzen zaituzte. Diruaren ordez aldatzen zaituzte.
empezar nunha gaiola oscura. O páxaro que quere voar. Nacemos para vivir. As águias de liberdade rancharán as cadeas impostas polo poder. Vivimos para ser Galiza libre, Galiza liberdade. Liberdade para os povos. Liberdade para os povos. Liberdade para os povos. Liberdade. Avalantaste un hatsa Alas fura la villa saku Alta yeran fifa las muslim Nali domina ella li anagisu Gatis al corrilla Tu casi dus a la salud Istibdad Nali domina ella li nakuna Palestina jorra Al corrilla la Palestina Al corrilla La culia chagub Al corrilla La culia chagub Al corrilla La culia chagub Al corrilla Poder impresionar en la vía fosca al carácter de bizitza volar en la super libre esos de libertad de cara les cadenes la sigut imposades viven per a ser esos catalans llibertat dels països catalans llibertat per als pobres llibertat per als pobres llibertat per als pobres llibertat izango du señores egan egin nahi du txorila gaiola huts batean bizitzeko jaio gara bizarteko gogoak osatutako kateak apurtu boditu beti
Errealitate bakarra eskuak lotzen duen errealitatea egindako injustiziak izkutatzen duen gezurraren boterea. Ez du sinisten, ez du sinisten, ez dago ezer. Ez dago ezer, ez dago enkorik, herriak herria zapaltzen du ere. Ez dago ezer, ez dago ezer, geroak gure karuzera ikitzen. Karitatea lapurtzen duen karitate nazkagarria, ezer ez daukanari. Zenbat gezurra herriaren kontra, naturaren alde, herriaren kontra, gizakiaren alde, herriaren kontra, naturaren alde, herriaren kontra, gizakiaren alde, herriaren kontra. Nopian norbaitek zainduko gaituelakoan gure gainetik dagoen botere santua zapalkuntza santuaren boterea. Ez du sinisten, ez dago baikonek beraien tenpluak aberatzen dituzte jende ugariko zezitzen delarik bitartan beraien diskurso pontxoekin engainatu nahi digute. Ez du sinisten, ez dago ezer. Ez dago ezer, erdiak herria zapaltzen du ere. Ez dago ezer, ez dago ezer, geroak gure kabuzera ikitzen. Kaltetu dena diru truke egiten duen kartzelariari, kaltetu gormutu jaio ziren arraziei, begiratzen baino ez dikungo taletari, egita inoiz usten ez dituzten atei. Ama bateri zenbat malko isurri dituen, gartzelagatik zer sentitzen duen. Ama bateri zenbat malko isurri dituen, gartzelagatik zer sentitzen duen. Batzuentzako zigorra, bestentzako patua, niretzako kontzientziaz onarturik ondorioa. Batzuentzako zigorra, bestentzako patua, niretzako kontzientziaz onarturik ondorioa. Kaldetu bilduka begiratzen duten izarrei, kaldetu zer ikusten duen bere isladak izpiluari, etortzen denean aldentzen ez den bakatanari, txenterre konturako bizi gaiten den denborari. Ama bateri zenbat malko isurri dituen, gartzelagatik zer sentitzen duen. Ama bateri zenbat malko isurri dituen, gartzelagatik zer sentitzen duen. Batzuentzako zigorra, bestentzako patua, niretzako kontzientziaz onarturik ondorioa. Batzuentzako zigorra, bestentzako patua, niretzako kontzientziaz onarturik ondorioa. Nire bizitza juezean egunero betetzen, nagoena momentu goro bizitzen ditut. Azkenengo errekontua bainiran naiz eta jarraitu berton topatuko ez nautelakoan. Ama bateri zenbat malko isurri dituen, gartzelagatik zer sentitzen duen. Ama bateri zenbat malko isurri dituen, gartzelagatik zer sentitzen duen. Batzuentzako zigorra, bestentzako
Desberdintasuna, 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 dauden bitartean, klasen artean ez da egongo bakea. Kapitalismoak dakarren kataita zapaketa, izan da dira uretzat indarrazkatzailea, izan da dira uretzat indarrazkatzailea. Nagusilan tokietan, baserrita eskoletan, gure herriko nausiak izan arte aurrera, gure herriko nausiak izan arte aurrera. Aurrera langileria, aurrera herri pertsona, etxaia buskatu arte, jo dezagun aurrera, etxaia buskatu arte, jo dezagun aurrera. Langile nekazariak, euskaldun guztiak, ez dezagun gure herrian, klase diferentzia, egin dezagun biharko Euskal Herri sozialista bat, egin dezagun biharko Euskal Herri komunista bat. Kapitalismoak dakarren kataita zapaketa, izan dadila guretzat indarrazkatzailea, izan dadila guretzat indarrazkatzailea. Nagusilan tokietan, baserrita eskoletan, gure herriko nausiak izan arte aurrera, gure herriko nausiak izan arte aurrera. Aurrera langileria, aurrera herri pertsona, etxaiak buskatu arte, jo dezagun aurrera, etxaiak buskatu arte, jo dezagun aurrera. Langile nekazariak, euskaldun guztiak, ez dezagun gure herrian, klase diferentzia, egin dezagun biharko Euskal Herri sozialista bat, egin dezagun biharko Euskal Herri komunista bat, egin dezagun biharko Euskal Herri gorria, egin dezagun biharko Euskal Herri gorria. Kapitalismoa dakarren zapaila zapaketa, izan beti laburetza indarra zapailea, izan beti laburetza indarra zapailea. Nagusilan bobiletan, baserrik eskoletan, gure herriko nausia izagarde aurrera, gure herriko nausia izagarde aurrera. Langileak dira aurrera herri gizona, etxaia puskatu arte, jo dezagun aurrera, etxaia puskatu arte, jo dezagun aurrera. Langile nekazariak, euskaldun guziak, ez dezagun gure herrian klase diferentzia, egin dezagun beharko Euskadi sozialista bat, egin dezagun beharko Euskadi sozialista bat.
Aurrera Butilak, aurrera Gipuzkoa, aurrera Txuri-Urdinak. Gaztedik, gaztedi aupa. Bueno, un apellido también, eso, euskera de toda la vida, Jankauskas, es normal. El Athletic Bilbao es el único equipo con toda la plantilla de españoles. Sí, señor, sí, señor. Al Bilbao, que son todos españoles, ahí no hay ningún extranjero. Y ahora da gusto ver que por fin sale un equipo al campo con 11 españoles, da gusto.